Kaixo, ongi etorria, gorputz geometriko bitan zatituko dut eta iraulingo ditut. Jarriko ditut 80 gradoko biraketarekin. Orduan, hau zer da? Zilindro bat, geldituko litzake horrela. Eta hau, kono bat, geldituko litzakela horrela. Honen formula zein da, jakiteko bere volumena. Volumena da, oinarriaren azalera, bider altuera. Orain ikusi badugu, oinarria, goikoa eta bekoa berdina denez, zeitxura du. Zeitxura du, zirkulo bat. Orduan zer egin bat dugu, zirkulo ala bali bada, ikusi datuak baditugun. Hemeniko nazten bada, 8. Orduan, erradioa zen bada, erradioa erdia da, 4. Oiga, gudakigun datua. Eta zirkularen formula zein da? Volumena jarriko dugu. Pi bider R ber bi. Horrak, ordezkatuko ditugu datu guztiak. Pi R esan dugu 4 dela, ber bi, eta altura. Eta altura 14. Jarriko dugu. 14. Horran egin behar duguna da. Pi bider erradioa ber bi, bider bere altura. Eta atatzen zaigu, 224 pi. Zentimetro kubiko. Pi hori hor utziko dut, gero ingo dut bukaeran, pasezoa jola. Beste honetan, volumena berdin, konoak eta piramideak eta egin behar da. Formula berdina, baina zati 3. Orduan, azaleraren oina, bider altura, zati 3. Honen galdera berdina da. Oinaren azaleraz nolakoa du? Berdina. Orduan, jarriko dugu pi bider R berdi bider altura eta zati 3. Galdera da. Altura dakigu honena, konorena? Bai, ez da? 12 eman digutelako. Eman baziguten, adibidez, sortzailea, egin bako nuke Pitagorasekin, baina eman digutenez altura, ja zuzenean jakingo dugu, hau dela 12, eta hau, bakigu erradioa dela 4. Orduan, horrezkatiko dugu, pi bider erradioa 4 dela, esan dugu, honen erdia, berbi, bider altura horren 12 da, zati 3. 324 pi. Zentimetro kubiko. Orduan, jakiteko volumen guztiak, zein badugu biak batu, ditugu batetik 224 pi, eta bestetik 324 pi. Biak batuko ditugu, eta atatzen dena. 904, koma 319 zentimetro kubiko. Eta horrela bukatzen dugu. Beste bat arte, agur.